Ikerne Zuloaga, Nekazaritzako zuzendariak landa eremuko emakumeen nazioarteko egunean hartu du parte astelehen honetan urriaren 15ean. Ekitaldia Orduña Bizkaiko udalerrian eginda eta erantzukidetasuna izan da jardunaldiko gain nagusia. Nazioarteko ekimen honek Pekineko 1985ko hitzaldian du abiapuntua. Helburua da mundu osoko landa eremuko emakume guztiek beren eskubideak aldarrikatzea, guztientzako bizitza kalitate hoberenaren alde egiteko eta berdintasuna lortzeko. Ikerne Zuloaga Nekazaritzako zuzendariak zoriondu egin du landa eremuko emakumeen batzordea egindako lanagatik, eta Aldundiaren laguntza eskaini dio. Izan ere Bizkaiko Foru Aldundiak konpromiso hartzen du erantzukidetasunarekin. Hau da, ardurak modu orekatuan eta bidezkoan landa eremuan ere konpartitzeko balio duen mekanismo horrekin, adierazi du Nekazaritzako zuzendariak. Guztiok, emakumeek eta gizonek, enpresek, administrazioek eta oro har gizarteak itun bat egin behar dugu integrazioa, parte hartzea, erantzunkidetasuna arloetan, esan du Zuloagak. Eta amaitzeko emakumeak animatu ditu euren buruarengan konfiantza izatera.